Kaixo! Ira, ni Olatz eta Bendia naiz. Eta Nara Santzezekin proiektu hau egin dugu. Proiektu honetan elkarrizketa bat egingo dugu Irungo mutil batekin. Gainera, aukera eman dugu bere etxera joateko eta berarekin lasai-lasai hizketan egoteko. Beraz, hurrengo bideoan, Narak Irungo mutilarekin sortutako eta izandako elkarrizketa ikusteko aukera izango dugu. Beraz, jarraitu Kaixo Ibon, galderekin hasi aurretik, maila pertsonalean pixka bat gehiago ezagutu nahi nizuke. Kontatuko diguzu pixka bat zure bizitzaz? Non bizi zara, non jaio zinen, ze ikastolan ikasi duzu, eta zein da zure ama hizkuntza? Kaixo egunon, ni Ibon Sánchez naiz, Donostian jaio nintzen, baina Irundarra naiz, Anak auzoan bizi naiz, eta nire ama hizkuntza euskara da. Bai, ikastolan ibilitako pertsona bat naiz, eta nire garaian EGB lantzen zen, eta garai horretan ikastola sortzen ari zen, eta eraikin desberdinetan ikasi nuen ikastolan. 0-3 urte eremu horretan Egiluze monjen ikastetxean egondu ginen, 4-5 urte genituenean udaletxearen ondoan San Juanen ikastorak zuen eraikin batean, eta 6 urte edo garai horretan lehenengo EGB zena hemen Betarramitetan. Eta bigarren EGB-tik 8. EGB-ra, gaur egun ikastola txingudik duen eraikinean ikasi nuen. Eta nola eragiten du zure hizkuntzak zure eguneroko bizitzan eta lanean? Normalean euskaraz hitz egiten duzu zure jendearekin, eta lanean ze hizkuntza egiten duzu? Lagunekin ikastolan sortutako kuadrilla, gaur egungo kuadrilla ikastolako lagunak dira. Beraz, mundu edo arlo horretan euskaraz mintzatzen dugu. Egia da, kuadrilla horretan gero handitu egintzela, eta euskara asko edo gutxi ez dakitenek badaude ere, eta horiekin erderaz mintzatzen naiz, noski. Familian euskaraz. Esan dudanez, ama hizkuntza euskara dudanez, etxean ere seme-alabekin euskaraz hitz egiten dugu, eta baita emaztearekin ere. Eta lan eremuan, euskaraz. Osasun arloan lan egiten dut, eta lehen harrera eta lehen arreta hori euskaraz hitz egiten dut. Beno, eta orain galdera batzuk egingo dizkizut gure helburuaz gehiago jakiteko. Gure helburua, Irungo ondarean haurtzaroan jaso dituzun ahokorapiloak, zotz poemak, asmakizunak eta bar jakitea da. Beraz, galderekin hasiko gara. Lehendabizi, gogoratzen aldituzu haurtzaroan erabiltzen zenituen zotz poemak? Haurtzaroan ikastolan erabiltzen genituen zotz poemak izaten ziren normalean, taldeak, jolas batean taldeak osatzera gindua zenean, erabiltzen genituen zotz poemak. Zotz poemak erabiltzen genituen, beti lantalde edo talde berdinetan ez ibiltzeko eta lagunik hoberena ez aukeratzeko beti, gogoan ditut bi, Dona katona eta honek, abestiak. Dona katona da, dona katona zut ondoan aitona lepoti berat kutxuna, atera kanpora neska mutil tuntuna, eta tokatzen zitzaionari aukeratuta zen. Eta gero bestea zen, honek etone, honek etone, lau etxaiak zituzten. Honek oneri zer ezau, konbidatzeko hau eta hau. Konbidatzaileak hau eta hau horrekan dituko 24, eta tokatzen zitzaionari aukeratuta zen. Eta horrela taldeak osatzen genitun. Ondo. Zotz poemak aldera batera utziz, hurrengo galdera egingo dizut. Lagunen artean, familien artean edo eskolan ahokorapilorik erabiltzen zenitun?
Bai, bueno, 3 ataletan, bai ikastolan, lagunen artean eta etxean, erabiltzen genituen, bueno, ikastolan ikasi eta erabiltzen genituenean, gero lagunei eta etxean ere erakusten genien, bai. Eta hola gogoan ditudanak dira akerrarena eta bagabigarena. Eta dira, akerrako kerrak adarrak ditu akerrako kerrak adarrak, bai. Eta bestea bagabigaiga, lagaboga zega, zaizoi bele, armatiro pun. Horiek dira hola pixka gogoan ditudan aukorapiloak. Beste galdera batekin aurrera jarraituz, zu txikia zinenean zure gurasoek sehaska bestirik kantatzen zizuten? Bai. Gainera gu iban nahi gara eta beti eskatzen genion lo kantak edo sehaska kantak edo abesteko. Hola, gogoan ditut bi, bada jaizkibel eta bestea da loa. Eta abestiak dira jaizkibel gainetik, urre gorri jantzirik, eguzkia gordeta, gabon gaua heldu da, egin lo maiteño, bihar arteraino. Eta horrela, bukatu arte. Eta bestea da, loa xun xulun bele, loa ma xusta. Eta hori, bukatzen zenean, baina, beste nahi baten gana, ni lokartzen nintzen, edo bendera nahi lokartzen zen, eta horrekin. Eta horiek dira, nik ere erabili ditudanak nire seme-alabekin. Ados, ikastolan edo parkean zinetenean, sokasaltoan ibiltzen zineten, horrela bada, ze kantak abesten zenuten? Bai, ibiltzen ginen sokasaltoan ere. Hola, burura etortzen zaidan abestia, talde hilerak jartzen ginen, eta banan ateratzen ginen salto egitera, da, aita, ama, zenbat urteekin eskonduko naiz, txikia naiz, eta ez dakit, 1, 2, 3, 4, eta horrela, hanka sartu arte, bai? Eta hanka sartzen zenuenean, hurrengo hasten zen. Eta gauza zen, gero eta urte edo zenbaki luzeagoa lortzea, hori ondo ateratzeko. Asmakizunei dagokienez, etxean edo gelan erabiltzen zenituen? Bai, euskarako irakaslearekin lantzen genituen gauza hauek. Eta hola buruan ditudan batzuk aipatuko ditut, bai? Itsasoan edan eta mendian pixa egiten duena. Zer da? Odeia. Bai? Itsasoan edan eta mendian pixa egiten duena. Beste bat. Neguan kalean ageri eta udan oskailuan egoten dena. Izotza. Bai? Beste bat. 12 senedietatik bigarrena izanik txikiena naiz. Otsaila da erantzuna. Eta azkena, leiho-parea aurpegi erdian, egunez zabalik gauez itxita. Begiak. Hauek dira, hola pixkat gogoan ditudan asmakizunak. Bukatzeko, azken galdera bat egin nahiko nizuke. Gaztea zinenean atxotitzaren bat erabiltzen zenuten? Bai, gogoan dut, eta gainera horiek ez dira sekulan hasten, ez? Lagunekin beti xirikan eta ibiltzen ginean irakasleak esaten zigun. Haze parea, karakola eta barea, Eta beste atxotitz bat zan, zuk egiten zenuen, besteak egiten zuena, edo besteak egiten zuenean, zuk egiten zenuenean, eske berak egin du, eta berak egin du lehenbizi eta gero zu, beti esaten ziguten, zer ikusi eta hura ikasi. Eta gero etxean, gurasoekin, gurasoak kalera ateratzen zirenean eta norbaitekin topo egiten zutenean, eta ze seme jatorra duzun, eta bai, kalean uxo, etxean otxo, esaten zidaten. Eta ja, azkena pixkat gehien markatzen duena, zatik amona gurekin bizi izan, eta ezinezkoa zen zerbait
lortu nahi zenuenean edo burutzen zenuenean amonak bete izaten zidan, gogoan dut. Ibon, 3 irubakaz sekulan nauztarri. Bai. Elkarrizketari amaiera emateko, eskerrak eman nahi dizkizut, Ibon, zure laguntza eta parte hartzeagatik. Zuei, gustara egon du nahi zuekin. Ondo segi. Berdin.